Eguraldi oso txarrarekin jokatu da gaur Zornotzan Udabarri Klasika. 55. ekitaldia izan da gaurkoa, 16 talde eta guztira 137 txirrindulari irtera puntuan. Euria eta hotza 5 gradu besterik ez, goizeko 9 eta 4 irtera eman zaion unean 171 kilometro eta 6 igoera, 6 mendate beti bezala Muniketa eta Utzagane, zirkuitoa azken 70 kilometroetan 3 aldiz 3 bira eman behar izan diote zirkuitoari. Eta irtera puntuan protagonista izan da Damiano Cunego, iazko irabazlea, iaz Alejandro Valverderi irabazi zion, hortxe da Lampre taldeko italiarra, Marcos Gerediagak opari bat eman dio iazko irabazleari. Gaur ere favoritoen artean zegoen Damiano Cunego. Partaidetzari dagokionez, goi mailako izen asko, txirrindulari asko, batzuk Euskal Herriko itzulia korrituta etorri dira Zornotzara, adibidez Likuigas taldeko Roman Kreuziger eta Vincenzo Nibali, Damiano Cunego ere Euskal Herriko itzulian aritu da, Saso Bankek ere talde benetan indartsua eramandu Zornotzara, hortxe izan dira, Eslek Hanaiak, Andi eta Fran, Alexander Kolomnef ere irtera puntuan izan da gaur Udabarri Klasikan, eta Kaste Parn, Neil Stephensek zuzendutako taldeak Alejandro Valverde izan du buru, baina berarekin batera hor izan da Joaquín Rodríguez, David Arroyo, Kirienka, David López eta Xavier Zandio, beraz talde indartsua. Eta guzti hauekin batera nola ez Euskaltel Euskadi, batzuk Euskal Herriko itzulian parte hartu eta gero beste batzuk etxetik, baina talde benetan indartsua Euskaltel Euskadik eraman duena. Hortxe izan dira Inigo Landaluze, Egoi Martínez, Mikel Astarloza, Igor Anton, Amets Txurruka eta bar. Lasterketaren hasieran, lehenengo kilometroetan beti bezala, iesaldi saiakera asko eta gizon hau izan da protagonista. Lehenengo kilometro hauetan Orbea taldeko Eriz Ruiz de Erentxun, behin eta berriz saiatu da tropela atzean uzten, lehenengo bakarrik egindu aurrera, gero beste txirrindulari batzuekin taldetxo bat osatu du, saiatu da tropela atzean uzten, baina ez da posible izan lehenengo kilometro hauetan. Atzean Kaeste Parn eta Lampre jarri dira tropelaren buruan, eta ez dute iesaldirik baimendu. Beste saiakera bat orain Dioni Kalparsoro, Kontempolis taldeko ataundarra ikusi dugu, bere ondoan Jose Baldez eta Juan Mouron, hiru hauek ere saiatu dira metro batzuk hartzen, baina ez dute tarte handirik lortu, segundu eskas batzuk besterik ez, eta berehala tropela iritsi da eta harrapatu egin ditu hiru txirrindulari hauek. Lehenengo 80 kilometroetan horrelakoa izan da lasterketa, saiakera asko, baina iesaldirik ez, eta horrela 81 kilometroan antolatu da taldetxo bat lasterketaren buruan, tarte txiki bat lortu dute, eta horixe izan da gaurko klasikako iesaldia. 9 gizon sartu dira, taldetxo honetan Euskaltel Euskadiko Igor Anton, Orbea taldeko Eriz Ruiz de Erentxun berriz ere saiatu da, azkenean harrapatu du iesaldia, Andaluzia Cajasur taldeko Jose López, Oiaka Espara Bibirla taldeko William Arantzazu, Likuigas taldeko Valerio Añoli, Xakobeoko Eduard Borganov, Andorra Gran Balirako Aitor Aznar, Fuji Serbetoko Josep Jufre eta Amika Chips taldeko Edi Rati. Hortxe 9 txirrendulariak eta atzean tropela. Minutu eta 15 segundukoa izan da aldirik handiena, Kaeste Parn taldeko txirrendulariak tropelaren buruan, beti tartean Lampre taldeko gizon bat, argi dago, Damiano Cunego eta Alejandro Valverde ziren favorito nagusiak, eta atzean tropelaren buruan lasterketa kontrolatzen saiatu dira bi talde hauek. Lehenengo igoeraren hasieran ikusten ditugu iesaldiko 9 gizonak, Muniketan gora, minutu eta 15 segunduko aldea zen une horretan, azken metroetan Muniketan gora, aurre hartu dute López Gilek eta Añolik. López Gil izan da lehenengo igoera honetan, pankartapean, bere atzetik, bigarren postuan, Likuigas taldeko Añoli,
Atzean geratu da Aitor Aznar Andorra taldeko txirrindularia metro batzuk galduta, eta hortxe tropela, Muniketako gain honetatik minutu eta 20 segundura pasada tropela. Lehenengo igoera izan da hori, hortik helmugara oraindik beste 65 kilometro geratzen ziren. Iesaldiko gizonak Hautzaganen gora, hortxe Igor Anton, Añoli da Likuigas taldeko txirrindularia, Añoli eta Igor Anton metro batzuk hartuta, baina atzean gertu Edirrati, Josep Jufre, Eduard Borganov, Jose López eta Eriz Ruiz Derentxun, Orbea taldeko txirrindularia pankartapetik. Igor Anton izan da lehena, bere atzetik Hautzaganen López Gil bigarren postuan eta Ruiz Derentxun izan da hirugarrena, metro batzuk galduta. Atzerago William Arantzazu eta hortxe tropelaren buruan Hautzaganen Lanpre taldeko txirrindulari asko. Eta beti bezala, ia lasterketa oso euripean egin dute txirrindulariek, horrek asko gogortu du gaurko lasterketa. Iesaldiko irudiak, behin eta berriz lanean, Orbea taldeko Ruiz Derentxun, hor da Likuigas taldeko Añoli, Fullikoa Josep Jufre, bere gurpilean Euskaltel Euskadiko Igor Anton berriz ere bat egin dute, bederatzi gizon hauek. William Arantzazu ere sartu da, aldapagora atzean geratu eta gero, baina ez dute tarte haundirik lortu behatzi txirrindulari hauek. Minutu eta 20 segundu hortxe ibili da aldea, baina atzean esan bezala Kaizteparrainek eta Lanprek lasterketa oso ondo kontrolatu dute, ez dute iesaldia harrapatzeko erritmorik jarri, baina bai gertu izateko beti izan dituzte hor gertu minutu batera, eta ez zuten ez ustekorik nahi azken kilometroi begira. Hortxe berriz ere Lanpre eta Kaizteparrain. Jose Iban Gutierrez Kantabriarra lanean, euripean, bere gurpilean Lanpreko bi gizon Muniketa bigarren aldiz igotzen ari dira, aurrean oraindik bederatzi gizonak, eta atzean behin eta berriz esan bezala lasterketa guztian zehar irudi hori ikusi dugu Kaizteparrain eta Lanpre, Valverde eta Kunegoren bi taldeak. Muniketan gora Añoli, bere gurpilean Amika Chips taldeko Edi Irrati, eta hortxe ikusiko dugu Orbea taldeko Eriz Ruiz Derentxunen erasoaldia. Muniketa bigarren aldiz igo dutenean, bakarrik aurrera egitea erabaki du. Orbea taldeko txirrindulari gazteak metro batzuk hartu ditu Muniketan gora, eta bera pasada lehen postuan pankartapetik. Hortxe, Ruiz Derentxun metro batzuk atzerago, oso gertu, lau gizon, Edi Irrati, Añoli, Igor Anton eta Xakobeo taldeko Borganov, eta atzean aldaketak, Amets Txurrukak salto egin du tropeletik, eta segundu gutxira pasada Euskaltel Euskadiko txirrindularia. Tropela pixka bat atzerago, ez zegoen alde hundirik, tarte hundirik, baina Euskaltel Euskadiko txirrindulariak tropelaren buruan azaltzen hasi dira. Jetxieran, Añoli atzean geratu da, Likuigas taldeko txirrindularia Hautzaganei igotzen, lau gizon geratu dira lasterketaren buruan. Ruiz Derentxun harrapatu egin dute, berarekin batera Amika taldeko Edi Irrati, Xakobeo taldeko Eduard Borganov, eta Euskaltel Euskadiko Igor Anton. Lau gizon hauek geratu dira beraz lasterketaren buruan, ez zegoen Likuigas taldeko Añoli, eta atzean ere lehen esan dugu aldaketan, Muniketan gora ikusi dugu Amets Txurrukak salto egin duela tropeletik, eta Euskaltel Euskadiko txirrindulari txikiak aurrera jodu bakarrik, eta berehala ikusiko dugun bezala, bat egin du aurreko lau gizon hauekin. Hortxe da Amets Txurruka, Igor Anton atzera begiratuz, beraz, 5 gizon hauek lasterketaren buruan Euskaltel Euskadiko biak, Igor Anton eta Amets Txurruka, Xakobeo taldeko Borganov, Amika Chips taldeko Edi Irrati eta Orbeako Eriz Ruiz Derentxun. Hautzagane bigarren aldiz igotzen ari dira, hortik helmugara oraindik 30 kilometro geratzen ziren. Puntuen bila joan da hor Ruiz Derentxun, bera izan da lehena
pankartapean, puntuak kentzen ere saiatu da hor Edi Rati, baina ez du lortu, eta ara, atzetik Euskaltel Euskadiko beste gizon batek egindu salto tropeletik, Inigo Landaluze da irudietan ikusten arikaren txirrindularia, eta honek ere aurrekoekin bat egitea lortu du. 6 gizon beraz, Hautzagane Geisten lasterketaren buruan, eta hauen artean Euskaltel Euskadiko 3 txirrindulari. Hortxe, Inigo Landaluzek aurrekoekin bat egin duen unea, Igor Anton, Amets Txurruka eta Inigo Landaluze. Euskaltel Euskadiko 3 gizonak lanean hasi dira ihesaldian. Orbea taldeko Ruiz Derentxun ere oso langile aritu da, errelebora ondo pasada. Edi Rati ere lanean ikusi dugu, eta hor erreleborik eman ez duen gizon bakarra Eduardo Borganov, Xakobeo Galizia taldeko txirrindularia izan da. Bitartean atzean tropelaren buruan hor da Xavier Zandio, Kaistepar taldeko naparra, beti bezala Kaistepar eta Lampre, Damiano Kunegoren taldea. Tartea oso txikia zen, baina aurrean 6 gizon hauen artean talde bereko 3 txirrindulari zeuden, Euskaltel Euskadiko Landaluze, Anton eta Txurruka, beraz atzean lan egin behar izan du tropelak, aurreko gizon hauek tartea ez zabaltzeko. Edi Rati da, iruditan ikusi duguna, eta hor, burua sartuz, Amets Txurruka bere gurpilean, Ruiz Derentxun protagonista handia izan da gaurko klasika honetan, hasieratik lehenengo kilometroetatik ikusi dugu lasterketaren buruan ihesaldia antolatu nahian, ihesaldia harrapatu nahian, eta azkenean lortu du bere helburua. Gainera, mendiko sailkapena irabaztea lortu du Orbea taldeko txirrindulariak. Hor da Inigo Landaluze, 6 gizon esan bezala lasterketaren buruan, baina tarte oso txikiarekin. Eta hor geratu da atzean Igor Anton, bere azken errelebo eman du, eta lasterketaren buruan Euskaltel Euskadiko 2 gizon geratu dira. Amets Txurruka eta Inigo Landaluze metro batzuk atzerago, Ruiz Derentxun, Borganov eta Edi Rati berehala harrapatu dituzte Euskaltel Euskadiko 2 gizonak. Igor Anton esan bezala atzean geratu da, lan desiente egin du, eta lasterketaren buruan Landaluze, Txurruka, Ruiz Derentxun, Borganov eta Edi Rati. Muniketa azken aldiz igotzen hasi direnean, bakarrik joan da Amets Txurruka. Erasoa jodu, metro batzuk hartu ditu, atzean Inigo Landaluze, atzera begiratu du, beste ieskideak nola zeuden aztertu, eta berehala honek ere atzean utzi ditu beste 3 txirrindulariak, eta bere taldekidearen bila joan da. Lasterketaren buruan, 2. aldiz geratu dira bakarrik Euskaltel Euskadiko Amets Txurruka eta Inigo Landaluze. Hortxe, Landaluze, Amets Txurrukaren gurpilaren bila. Azken igoera honetan, pankarta helmugatik 13 kilometrora zegoen. 13 kilometro besterik ez, Muniketa gain honetako mendiko pankartapetik helmugara. Lasterketa atzean mugitzen hasi da, favoritoak tropelaren buruan azaltzen hasi dira, azken saiakera egin du hor Ruiz Derentxunek aurrekoekin bat egiteko, baina esan bezala tropela oso gertu zegoen, eta irudi honetan ikusiko dugu, hor da Inigo Landaluze, Amets Txurrukaren gurpilean, baina atzean bihurgunean tropeleko lehenengo txirrindulariak azaldu dira. Atzean oraindik Edi Rati, Amika Chips taldeko txirrindularia, hortzak estutuz, Amets Txurruka, baina tropelaren buruan, hortxe, favoritoak azaltzen hasi dira. Egoi Martinez, Edi Rati harrapatu dute, berare aurretik Ezekiel Moskera, Xakobeo taldeko txirrindularia, Amets
Txurruka eta Inigo Landaluze ere harrapatu dituzte, hortxe. Inigo Landaluze izan da amore ematen azkena, baina lasterketaren buruan favoritoak azaldu dira azken igoera honetan. Xakobeo taldeko Ezekiel Mosquera, Ángel Vicioso, Egoi Martínez, Fran Eslek, Damiano Cunego, Joaquín Rodríguez da Caix de Par taldeko txirrindularia, beraz, favorito gehienak hortxe azaldu dira, baina horretzegoen Alejandro Valverde. Joaquín Purito Rodríguez bere taldekidea bai, baina Alejandro Valverde nahiko estu eta larri ibili da igoeretan. Damiano Cunego saiatu da hor erritmo aldatzen, gero gauza bera egin du Purito Rodríguezek. Damiano Cunego errex iritsi da Ángel Viciosorekin batera, Purito Rodríguezen gurpilera, Fran Eslek eta Egoi Martínez pixka bat atzerago, Ezekiel Mosquera aurretik, bera pasada lehen postuan pankartapetik, baina bere atzean oso gertu Fran Eslek, Damiano Cunego, Ángel Vicioso, Purito Rodríguez eta Egoi Martínez. Hauxe da Ángel Vicioso, txirrindulari azkarra batez ere olako talde txiki hauetan, arriskutsua. Azken esprinerako jaitsieran zazpi txirrindulari hauek metro batzuk hartuta, etzen tarte handirik, atzean oso gertu Alejandro Valverderen taldea. Fran Eslek, Joaquín Rodríguezekin berriketan, Alejandro Valverdek esan omen dio, Joaquín Rodríguez etzebiela oso ondo saiatu da aurrera bakarrik egiten, baina ez du lortu. Eta begira, Likui Gaztaldeko Vincenzo Nibali ere azaldu da, beste txirrindulari garrantzitsu bat. Lau geratu dira hor lasterketaren buruan, italiarra saiatu da, Cunego, Rodríguez eta Egoi Martínez atzean uzten, kilometro gutxi helmugarako, elkarri begira, Cunego, Joaquín Rodríguez, Egoi Martínez eta Nibali. Atzera begira hor Egoi Martínez, atzean beste taldetxo bat, han zetozen Fran Eslek, Alejandro Valverde eta beste favorito guztiak. Nibalik metro batzuk hartu ditu, Euskal Herriko itzuli ona egin du Vincenzo Nibalik, Roman Kreuzigerrekin batera, Likui Gaztaldeko bi txirrindulariak pare-parean ibili dira lehenengo postuetan, baina irabazi gabe. Azken igoeran metro batzuk hartuta Nibali berehala harrapatu dute berriz ere Rodríguez eta Cunego. Indartsuenak izan dira txirrindulari hauek azken igoeretan, Egoi Martínez ere oso ondo, hor da Xakobeo taldeko Mosquera, hor da Cunego iazko irabazlea, Puritoren gurpilean, Egoi Martínez, bere gurpilean Mosquera, baina taldetxoa haunditu egin da, hortxe ikusten dugu Alejandro Valverde ere sartu da, 12 gizon geratu dira lasterketaren buruan, azken igoera honetan, mendiko pankartatik helmugara 4 kilometro besterik ez, eta hauexei dira 12 txirrindulariak, Joaquín Rodríguez, Fran Eslek, Ángel Vicioso, Ezekiel Mosquera, Gorka Verdugo, David Blanco, Damiano Cunego, Vincenzo Nibali, Mikel Astarloza, Jose Herrada, Egoi Martínez eta Alejandro Valverde. Beraz, Euskaltel Euskadiko 3 txirrindulari talde txiki honetan, eta azken metroetan hautzaganen gora, Fran Eslek saiatu da beste txirrindulariak atzean uzten, bazekien esprinean ez zuela zereginik, eta azkenean talde txiki honetan esprinean erabaki da 55. ekitaldi hau esprinean azkarrena, nola ez beste behin Alejandro Valverde izan da. Murtziarrak irabazi du 3. aldiz Udabarri klasika. 2. postuan geratu da Egoi Martínez, Jose Herrada 3. izan da, honen atzetik Mikel Astarloza, Vincenzo Nibali, Damiano Cunego, David Blanco, Gorka Verdugo, Ezekiel Mosquera, Ángel Vicioso, Fran Eslek, gero 11 segundura Joaquín Rodríguez ikusi dugu sartzen, 32 Aitor Hernández, beraz Euskaltel Euskadiko 4. gizon 12. postuan, 39 segundura beste taldetxo txiki hau, 41 segundura beste taldetxo bat, eta horrela 82 txirrindulari sartu dira helmugan. Esprina errepikatuta ari gara ikusten, Alejandro Valverde izan da azkarrena, gaur Damiano Cunego ez du aukerarik izan
6. postuan amaitu du italiarrak, Egoi Martinez izan da 2. eta Jose Herrada kontenpolistaldeko txirrindularia 3. Protagonisten iritziak entzungo ditugu jarraian, hasteko Caixdepar taldeko Joaquín Rodríguez. Sí, estaba la gente de País Vasco, venía muy bien. Alguno de casa como Alejandro, Castercron, Vicioso, gente que sabíamos que iba a estar adelante. Y bien, contento, la verdad. Y luego el resultado perfecto para vosotros. No sé si la estrategia, Valverde venía un poquito más atrás, ha conseguido entrar y al sprint. Sí, me comentaba que no venía muy fino, que bueno, pues que había notado que el no correr este año va un poco más tranquilo más que nunca y le costaba eso, ¿no? Las arrancadas, sobre todo los cambios de ritmo, pero sabíamos que bueno, Alejandro estaba bien, he intentado yo moverme en el penúltimo puerto y en Montegalvo intentar eso, pues si voy a llegar yo solo y si no, pues como ha pasado, yo con 4 corredores e intentar esperar a Valverde. ¿Has ido un poquito con el freno pensando en Alejandro o...? No, con el freno tampoco, yo he probado mi posibilidad, era de marcharme con algún corredor que sea un poco más lento que yo, pero ya ves con quién me había ido, con Cúnego, un corredor súper rápido y no podía entrar al relevo con él, ¿no? Entonces fue ya solo que me quedaba la opción de esperar e intentar llevarlo hasta meta. Joaquín Rodríguezek esan digu, Alejandro Valverde etzegoela sasoi bete-betean aldapa gora batez ere sufritu du Caixdeparneko liderrak, baina azkenean garaipena lortu du 3. aldiz irabazi du Zornotzan, eta beste 2 aldiz 2. izan da Alejandro Valverde. 2003an irabazi zuen lehenengo aldiz, lasterketa hau 2004an 2. aldiz, eta gaur bere 3. garaipena lortu du Zornotzan. Muchas gracias, hombre, creo que sí, sobre todo. Tercera vez, 2 años segundo, es una carrera que se me adapta bastante bien. Y bueno, parece que tiene talismán para mi Amorebieta y muy contento. Además con el cambio de llegada es igual, ¿no? El llegar como antes o sprint más largo en esta ocasión. Sí, es un sprint más largo, pero muy parecido. Más o menos se llega siempre a la misma gente y cambia un poco la cosa. ¿Cómo ha sido la carrera? Durísima por el tiempo, aparte del circuito final con esas subidas, y por la gente que había, Nibali, Kreuziger, Schleck, Euskaltel. Sí, está claro que el nivel era muy bueno, el recorrido ya es muy exigente y bueno, con esta climatología, que a mí como estoy ahora mismo temblando de frío, pues aún más dura. Estábamos antes con Joaquín, hemos estado hablando un poquito, decía que él ha jugado su baza, intentar irse, pero sabía que estabas cerca, aunque que le habías dicho que no estabas igual del todo bien o que tenías sus dudas. Sí, yo le he dicho que no me encontraba todo lo fino que quería y bueno, ya se ha visto que para arriba pues me faltaba un poquito, pero bueno, he sabido sufrir, he aguantado ahí adelante y he podido conseguir la victoria. Egoi Martinez izan da 2. sailkatua, bere taldeak Euskaltel Euskadik lan bikaina egin du, baina azkenean ezin izan dute garaipena lortu. Bai, ni uste taldeak oso karrera hona egin duela, ezin hobeto, saiatu gara azkeneko momentura arte, baina bueno, bai Cúnego, bai Joaquín oso erne zeuden, ezin azkeo zen sorpresa matea gero esprinean, bageneken Valverde zegoela, bere errua hartu dut, baina buru batean nahi izan detenean ezin pasa, ez 2. azkenean, aste oso horrela izan da, kasi irabazi dugu denetan, baina kasi. Gaur gaina jende asko ibizate ondo, Amets, zu, Landaluze, Astarloza, danak hor sartuta, talde lan bikaina egin dezute, Valverde azaldu da berriro. Hori da, ez. Talde lan bikaina, baina Valverde falta zaigu ekipoan. Samuel daukagu, baina gaur Samuel ez zegoen, orduan, bueno, Valverde bezalako gizon bat faltan. Txatzen dut, irabazi ez, baina irabazi gabe, aste bikaina egin dezula zu pertsonalki. Bai, ni oso pozinago gaur gertu ikusi de garaipena, baina pena hori. Valverde zela eta ni eta Valverde irabaztea esprinean. Azorionak. Vale, eskerrik asko. Kontenpolistaldeko Jose Herrada izan da helmugan 3. postuan, Alejandro Valverde eta Egoi Martinezen atzetik, eta benetan aipagarria Eriz Ruiz de Erentxunek egindako lana Orbea taldeko txirrindularia iesaldian egonda, eta bera izan da mendiko sailkapena irabazi duena. Bai, lasterketa oso azkarra joan da, 70 kilometroan edo eskapada eginda, eta bueno, Orbea bat sartu behar zen, bai edo, bai. Hasieratik guztiak oso ondo egon gara, eta nik sartu naiz, eta gero mendiko saria lortu dut, baina, bueno, nik ez banintzen beste ekipoko edozein izan zen. Hala ere jende honekin ez, Fran Schleck, Valverde izena, handiak Nibali, Kreuziger, horri biltzea aurrean posik egotekoa. Hombre, gure guda genekin zein zen. Eskapada sartu eta alba zen mendiko saria lortu edo ez, baina hemen helmugan egotea jende honekin oso zaila da eta, bueno. Hala ere pozik pentsatzen. Bai, pozik gaude, bueno, eskenengo egunetan
etxean, Miguel Indurain sarian, Laudion ez ginen oso ondo ibili, eta, bueno, beti eskapadetan eta horrela ibiltzen gara, baina, bueno, helmugan zertxo baita gehiago egin behar du, eta, bueno, lortzen den bitartean, eskapadan sartzea ondo dago. Zorionak. Eskerrik asko, venga. Hauxe beraz, Udabarri klasikako 55. ekitaldiak eman duena, hortxe azken podiuma, Eriz Ruiz Derentxun, Mendiko sailkapeneko irabazlea eta bere ondoan 3 lehen sailkatuak, erdian Alejandro Valverde 3. aldiz irabazi du, klasika hau 2. Egoi Martinez izan da 3. Jose Erra.